Zuri, benetan, ondo pentsatu. Zutabiok supertim gara. Begira, hau ere erosi dizut? Txatxi, ez da? Bai. Inauterietan Minions bezala mozorratzeko, bai. Sentitzen dut, Maitane. Baina ezin diot egin didaten eskaintzari ez esan. Faltan botako dut basakai. Hemen ikasi dut dakidania guztia. Baina alde egin beharra daukat. Eta nire soldataren erdia ematen badizut? Eta bizun bat egiten badizut? Edo nire pelutxea oparitzen badizut? Maitane, primeran egingo duzu benetan. Ia, irudikatu zure burua. Eta errepikatu nirekin batera. Zuzendari aparta naiz. Zuzendari aparta naiz. Kontrolpean daukat dena. Kontrolpean daukat dena. Eta hau da hau, izugarria izango da. Eta hau da hau, izugarria izango da. Petatu egingo dugu. Ongi etorri Basakabira. Euskal Herriko udalekurik onenera. Euskal Herrikoa esan dut, Europakoa, mundukoa. 1, 2, 3, 4, guazen! Berrizu da ondo, pasatzera gatoz, dantzatuta bestera, ikasteko asmoz, amets berria ezagutu, maitasunitza xurxurlatu, izarrazpia oiukatu, entzun orain zu. Ezinekin noiz datorren udarik onena, 1, 2, 3, 4 guazen. Batzuk ez gara, Basakabeko ume mokoak ez. Zerua da gure muga bakarra, eta gazta gara. Ezinekin non dagoen udarik onena, gauza gertu da entzungo azena bestera. Ezinekin noiz datorren udarik onena, 1, 2, 3, 4 guazen. Esaidazu honek azalpen badaukala. Publizitatea, neska, publizitatea esaten zaio. Publizitatea, hau, argitaratu nuenetik plaza guztiak bete dira. Maitane, hau gezurra esatea da. Hemen ez daukagu horrelako igerilekurik. Bueno, pixkat esageratu dut, ados. Baina Basakabi superguai dago. Eta zuk antolatuko duzun galarekin, pum, esitazo! Nire gala Kepa Etxaide artista ospetsuari eskainiko diogun omenaldi xume bat da. Zerbait serioa. Xumea, lehendakaria ere etorriko da. Eta ETB ikaslek flipatu egingo dute. ETB-n aterako dira abesten. Ikasle bat aterako da abesten. Nire alaba. Baina hori hitz egin beharko genuke, ezta? Barkatu, baina Basakabiko kultura eta komunikazio arduraduna naiz. Bai, baina horrelako erabaki bat zuzendariak hartu beharko luke, ezta? Ados? Eta? Nor da hemen zuzendaria? Kontratatu nindutenean jabeek esan zidaten erabakitzeke zegoela, baina esperientzia handiko norbait izango zela. Tatxan! Maitane, Basakabiko zuzendari berria, the new director. Baina ez kezkatu, kontu tekniko bat da besterik gabe. Zutabiok berdina gara, same tu same. Tira, goazen nire bulegora eta azalduko dizut dena. Zuzendariaren bulegoa da, baina utziko dizut erabiltzen. Utziko dizut erabiltzen. 1, 2, 3, 4. Berrizu da ondo, pasatzera gatoz, Dantzatuta bestera, ikasteko asmoz, amets berria ezagutu, maitasunitza xurxurlatu, izarrazpia oiukatu, entzun orain zu. Ezinekin noiz datorren udarik onena, 1, 2, 3, 4 guazen. Batzuk ez gara Basakabiko ume mokoak ez. Zerua da gure muga bakarra, eta gazta gara. Ezinekin non dagoen udarik onena, gauza gertu
ez daukan zanderik. Bat ere ez. Ziur hau basakabi dela. Hala espero dut. Kepa etxaideren omenez egingo den galagatik etorri naiz. Espero dut gainontzeko argazkiak benetakoak izatea. Sokaldekoak batez ere. Oiane naiz. Izar, Guazen? ziurzuk nahiago zenuela Maitanek eraman gintuen udalekoan geratzea. Azelekoa, June, mesedez, igerileku hori aberats berrientzako da. Benetako aberatxok ez daukagu itxurak egiten ibili beharrik. Diskretuagoak gara. Ur gazduna? Ikusten dut bai oso diskretuak. Nik nahiago iturriko ura. Ze arruntazaren. Hala ere lagunak gara, Nola esan dezake nire aitak naizela integratzen? Bueno, integratu. Soldata bat ematen didazu zurekin basakabira joateko. Bakarrik joateak beldurtu egiten hauelako? Ziur aurtengo primerakoa izango dela. Zuk uste? Agian maite mindu egingo zara. June, mesedez ez zaitez arrunta izan. Maitasuna pobren kontua da. Juhu! Gontzal, animatu aizazkenean! Ez ninan anaia bakarrik utzi. Manex, saioa, Manex. Azkenean, ezagutu dut saioa ospetsua. Gaixo? Ui, barkatu. Zure nahiak zure buruz hizketan ematen du egun osoa. Ondo hitz egiten, espero dut. Ze saioa, guapoa dun ez da? Banuen, zu ezagutzeko gogoa. Biozkada bat daukat. Aurtengoa ikaragarria izango da. Garazi! Maitane! Kaixo. Ez esan berandu iritsi garela itzaldira. Aurten txanda pasa. Itzaldi txorik ez, beti istripuak izaten dira eta. Maitane, hau itziar da, zentroko psikologoa. Ebaluazioak egingo dituena aurrerapena ikusteko. Nola integratzen den ikusi behar dugu. Espero dut arazorik esortzea, baina... Edo zer gauzatarako... Aiba, barkatu. Eskerrik asko negatik, mesede handia izan da. Izkezkatu pitxin. Bigarren aukeren programari esker lorezaina eta guzti daukagu? Benetan, zorretan nago. Zula saini pozpozik. Aizu eta non dago neska? Ba, gora igoko zen. Berehala egingo ditu lagunak, ziur. Beste kontutxo bat, orainek ez didazu esan zergatik dagoen adingabekoen zentroan. Ba, alaia neska eredugarria zen. Baina ia zera askotako arazoetan sartzen hasi zen. Piperregin, lapurreta txikiak. Eta adingabeen zentroan denboraldi luzea emateko arriskuan dago. Badakit zerbait gertatzen zaiola, baina oraindik ez dit kontatu nahi izan. Neure burua gogorarazten dit basakabira iritsi nintzenean. Musikagatik etorri bazara entxegu gela batako. Baita areto bat ere? Zuek ere galan abesteagatik etorri zarete? Egia esan, ez dakit zer den galaren kontu hori. Kepa etxaideren mendeurrenaren gatik da. Kantaria? Baina hori ezaltzen eskultorea. Baita ere, denetik egiten zuen. Industria musikal osoa etorriko da. Lekurik onena da ekoizle bila bazabiltza, edo abesten entzutea nahi baduzu? Nik ostruken pare kantatzen dut. Ostrukek ez dute kantatzen. Hoxe ba! Kaixo, saioa naiz. Aizu, gustatzen zaizkit zure botak? Lagunak egitera etorri den baten aurpegia ikusi didazue? Ze jatorra, ezta? Oso jatorra da. Bultzadatxo bat besterik ez du behar. Txatxi piruli egongo da. Nahi duzu igo berari agur esatera? Agurtu dugu elkar autoan. Faltan sentituko dut hau guztia. Ah, bai? Ba, geratu zu hemen eta joango naiz ni New Yorkera Lukenen arrebaren ezkontzara. Ez. Hala. Oso ondo pasa. Agur. Agur. Kaixo, alaia zara ez da? Maitane naiz, zuzendaria. Ondo instalatu zara? Zerbaitetan laguntza behar duzu? Isiltasun pixkat?
hau asko gustatuko zaizu. Ziur berehala egingo dituzula lagunak. Ez dakik garazik esan dizun. Ados, ondo da. Ongi etorri. Beno, hemen gaude berriz ere. Tori. Zu lasai, Ez mugitu. Lasai, eneukan asmorik. Enaiz ni izan txoferrari esan dionak guk egingo genuela laguntzarik gabe. Dena dago? Eta zure poltsak? Egia? Hitz egin behar dugu, Bosko. Ez dut ekipajerik ekarri. June, ongi dago gubiok lagunak izatea, baina ez dizkizut nire gauzak utziko, badakizu egoista naizela? Bai, badakit, bai. Etxean ahaztu bazaizkizu, Sebastian bidaliko dut bila. Entzun. Aurten zurek abuz egin beharko dituzu lagunak. Baina horretarako kontratatu zaitut? Bai, baina uko egiten dut. Nola uko egiten diozula, kontratu bat daukazu. Jada ez, Baina soldata bat ematen dizut? egia. Tori, zure dirua. Laguna gara, ez duzu ordaindu beharrik. Begira, Bosko, zuri laguntzera etorri naiz, konfiantza emateko. Baina uste dut prestatuta zaudela zeurek abuz lagunak egiteko, zuk bakarrik. Baina nik ez dut beste lagunik nahi, zurekin nahikoa eta sobera daukat. Planak ditut Ibairekin, Bosko. Baina, Aholku zerrenda bat prestatu dizut. Tatxan! irribarre batez agurtu. Baina zekaka da, hau, June. Ezin hauzu hemen abandonatu bakarrik pasati kuadrilla honekin. Ondo pasatuko duzu, Bosko. Zuk egin kaso niri. Eta edo zer gauza behar baduzu, hemen txena aukazu. Deitu, nahi duzunean. Boskotxo. Baina, orain norkigoko du gelara hau dena. Iaz, instiko lagunekin etorri nintzen, Noa, Lea eta Matxinekin. Ta aurten Noa eta Matxin beren kabuz joan dira, bikote moduan, ta Lea neska laguna dauka, ta hemen txenago ni. Ba, ni libre nago. Eta nostarazu? Joritz. Oiane, eta usaioa. Badakizu hau nesken komuna dela, ezta? Jo, ze pena. Intimatzen hasita gaundela uste nuen. Mutilen komuna goian dago. Ez alda zarkitu xamarra nesken eta mutilen kontu hori. Goian, primeran, placer bat neskak. Ta hau? June, bazatoz igerilekura? Ezin dut, Ibai zain daukat. Zer? Etzara geldituko? Zu bai ala? Uste nuen anaia txikiari laguntzera baino etzarela etorri. Bai, anaiari laguntzera, baina udaleko osoan. Geratu egingo zara? Jakina! Reseteatu, Gontzal. Ez altzaizu iruditzen helduegiak garela udalekuetarako. Aizu, zuk zure burua hitz egin, Leku utzi bertzaile gazteagoei. Ni supergaztea naizta. Zatozuna... Alaiak lanak emango dizkigula uste du. Nire alaba aurkeztu nahi dizut. Izar, berak abestuko du mendeurreneko galan. Bueno, horri buruz hitz egingo genuela esan dugu. Beno, bakarrik utziko zaituzte dela uste dut. Maitane, nire alabak pianoa jotzen du 5 urte zituenetik, bibolina 7 urte zituenetik, eta bere lehen abestia konposatu eta grabatu zuen 8 urterekin. Bai, baina agian beste norbaitek ere abestu nahiko du galan eta aukera eman beharko genioke? Ez du beste inork abestu nahi. Barkatu, Joritz naiz. Mendeurreneko galarena ikusi dut, eta pentsatzen dut kantari bat beharko duzuela galarako. Ikaragarri gustatuko litzaidake.
Baina esango didazuen, ez dago presarik, zuek lasai. Super lasai nago. Ea asmatzen dudan. Mendeurreneko galan abestu nahi duzue. Bikain. Falta zena. Kaixo, zera laguntzatxo bat nire jakusiarentzat? Baina irribarrez agurtu zaituztet? Iepa, Bosko! Kaixo. Akigeri egiten. Bueno, Bosko berezi xamarra da. Ezagutuko duzu? Bai, oso berezia. Barkatu, baina... Baina nor da neska arruntori? Oian, oso gatorra da. Ziur, Junerekin hitz egin behar du. Jendaurrean kantatzen duzu. Atze maia, nien hitzatik hau sartuko. Bueno, tabernetan eta horrelako leku txikietan. Ez zaretan dietan. Horregatik kantatu nahi dut mendeurreneko galan. Musikaren munduko jendeak ni ezagutzeko aukera bat da. Urte asko dara mazo besten? Gutxi, komplikatua da. Kantatzen uzten dizuten tabernetan, kanta ezagunak eskatzen dizkizute beti. Eta nik nereak kantatu nahi ditut. Normala. Kontua da nire herrian, San Juanetako gauean, hasi berrientzako kontzertu bat antolatzen dutela. Herriko kantariekin egindako kontzertua da. Aurten nik itxi dut. Iaz nire herriko neska bat egitsi zuen. Arroputza. Arroputz hutsa da. Beti nire talentoarekin entzaiatu beharrik ere ez daukat. Eta horrelakoak esaten. Oso lehiakorra da. Ta erretxina. Oso gaizki abesten du. Teknikan desastre hutsa. Zea falta zaio. Emozioa. Jasanezina da. Bro! Gon! Zu! Ezin du sinistu. Zergatik zabiltza nire atzetik? Ni zure atzetik. Bestela, zertan ari zara hemen? Zertan ari zara zu hemen. Nire amarekin etorri naiz? Hemen ere zure amatxoren entxuferekin. Hau sinestezina da. Nahi beste libururen atzean ezkuta zaitez, baina inbeste hitzekin jastakizu nor zaren, etorrita esango dizut nola itzultzen den. Hizkuntza bakar batean ea ondo ulertzen den, helburua garbi gorrotatzea den, dakidanetan esango dizut nola ez. Hasi berri isilik geratu nintzen, irainetan igerian ala beharrez, baina ez dizut bueltatuko batera ere ez. Suntsitu, nazazu albazu, erreinu bat, daukatera ikita, zugandik salbu. Botere urridunak edo zin botereko se, bi esku izan ta biak olioz bete, maitatzea beste zerbait da bide batez. Urteak pasa ditut zuri begira, eragintzen idan krisiaren arira, nera besortzaile baten lehen deserria. Suntsitu, nazazu albazu, erreinu bat,
Abesten dute biek, egia da. Begira, hemen datoz da nahiatxoak. Kostatu zaizu, Flipatu egin dugu. Badakizue berandu iritsi den berria, Joritz. Ba, izarren herri berekoa da, eta ezin dute elkar ikusi. Ta bietako inorketzekien beste hemen egongo zela? Ez, eta ez dakizue okerrena. Biek kantatu nahi dute galan. Arazo usaina. Eta gainera, izar begirale berriaren alaba da. Ze fuertea. Ezin dut jasan bere gurasoen kontura bizi den jende hori. Imaginatu, diskoetxe batek kontratatzen dituela, eta elkarrekin joan behar dutela bira batean. Ai, nik ere tengabeko bira batean bizi nahi dut. Baina modelo edo influencer baten moduan. Zertan ari zara? Zeri begira zaudete? Mentalizatutan entorren, baina arrain makiltxoen kontu honek gainditu egiten hau. Ezin dut. Probatu ditut okerragoak. Hemen baino okerrago jandudan toki bakarra nire aitaren fabrika bateko kantina da. Frigitu batzuk, sekulako koipen bordoa. Uda benidorren pasatzea baino arruntagoa. Ziur egiten dituzten torlojuek zapore hobea dutela. Jota torlojuak, ondo asetzeko zure antojuak. Jota Torlojuak, tailereko kantinaren arduradunak. Nire gurasoak dira, sukaldariak. Txantxa da, ez da? Ez. Eta zure aitak diru gehiago emango balie, janaria askoz hobea litzateke. Bueno, tira, agian langileentzako ondo dago horrela. Oso gozetuta joaten dira eta edozer gauza jaten dute berdin-berdin. Esan nahi dudana da... Nahikoa da, Bosko. Oianek onartzen du zure barkamen eskaria, ezta? Itxaron! Bueno, aizue, gatz pixka bat behar dugu, Zuen ikasturteko maitasun historioen berri jakin nahi dut. Saioa, kontatu ez dunan zerbait? Badakik ez ez. Bikotekiderik bat ere ez ikasturte honetan. Ikasturte honetan, bikotekiderik ez eta kitxo. Badi gara gutxienez. Jakina, manes, eta denok dakigu zergatik, zu ligatzen ikusi besterik ez dago. Zero patatero. June, presazko kontua da. Zer gertatzen da? Imaginatu nire lagun batek hanka sartu duela eta ez dakiela nola eskatu barkamena. Zer egin behar du? Bosko, zure buruaz ari zara, ez da? Nola dakizu? Oso azkarra nintzelako. Eta zuk beste lagunik ez daukazulako. Erraxa da, barkamena eskatu eta kitxo. Barkamena bai, baina nola? Barkamena nola eskatu behar den galdetzeko deitzen didazu? June, edozer gauzatarako deitzeko esan didazu. Bale, esaiozu. Ergelutxa naiz eta etengabe ari naiz hanka sartzen. Baina, hemen umetxo aurpegia jarri. Hobetzen saiatzen ari naiz. Serio berriz, barkatu. Ez dut hori esango. Ba, onaino nire aholkua. Haupa, sukalda erabiltzeko baimena eskatu nahi dut. Erzeta batzuk ikertzen ari naiz eta... Sentitzen dut, baina iaz arazo bat izan genuen sushi intoksikazio batekin, eta ez diegu inori sukaldean sartzen uzten elikagaien maneiatzaile behimenik ez badau. Badaukat. Ah? Hortaz, bikain? Oian elazkano zara ez da? Bai. Atzo zure amak deitu zigun. Eta zuri sukaldean sartzen ez usteko eskatu zigun. Zure adineko neska baten gauzak egin behar dituzu. Egun osoa sukaldean pasatu gabe. Zergatik ez didazu zer esan? Agian egun osoan ez dudalako une bat ere libre izan. Bide batez, inork ikusi aldu alaia. Bordea. Agian, aukera bat eman beharko zeniokete. Gontzale, saiozu? Zer gertatu da? Ai, uretara erori zaizu. Hobeto esan da, bota egin dio. Eta gurasoek esan zidaten, erosten zidaten azkena izango zela. Dagoeneko nahiko heldua naizela neuk bat erosteko. Inork baldaki alaian ondagoen orain?
Kaixo, pitxin. Zer moduz hemendik? Zuku bat edaten? Alaia maitea, poz handia da guretzat zu hemen egotea, baina bete beharreko arau batzuk daude. Ezin zara sukaldera besterik gabe joan zuku bat hartzera baimenik gabe? Besterik? Bai, ikaskideak errespetatu behar dituzu. Ez dut eskatu hemen egotea. Badakit, baina hemen geratzen bazara, errespetuz jokatu beharko duzu. Hortaz, botan azazue? Horrela jarraitzen baduzu, horixe egingo dugu. Dudarik ez izan. Asko falta zaizu? Ez dakit, ikusi egin behar. Ikusi? Zer ikusi? Inspirazioa datorkidan edo ez, goxetzen aizen edo ez. Itxiko duzu atea ateratzean? Ez lasai. Hemen geratuko nahi zain. Presiorik gabe, Hobe, publikoarekin hasi egiten naiz. Ea, badakit. Izartxo norazoaz, aurpegi horrekin, joritzi zorratzera aspertu ez dadin. Heldutasun handikoa zure aldetik. Ta beti horrela dabil, neska politori, tamalez beti dauka makil bat ipurdin. Izartxo norazoaz. Nor da heldua orain? Izartxo norazoaz. Kaixo, zuzendariaren bila nabil. Ederki, bere alatorreko da. Aner naiz, Lore zain berria. Urte askotako. Berdin. Leire, esan didate? Hemen zaude zu ezagutzeko irrikan geunden, ez da, Leire? Maitane, eskerrik asko. Dokumentazio guztia ekarri dut. Ze? Benetan? Oso guna zara. Baizea, sorte hutsa. 3 partidak irabazizkiazu. Edo ni oso txarra naiz, edo hori sorte hutsa baino are gehiago da. Ah! Ba. Beizea! Besoa pixkat berasiago kokatu behar duzu. Nola? Horrela? Ez, besoa bakarrik. Utziko diaztu laguntzen. Noski? Begira. Horrela. Ta orain jaurti eta eutxi posizio berari. Honela? Bueno, jaurti eta eazte moduz. Ba! Oso txarra naiz. Pixkat. Pixkat. Bueno, eta ze egitea gustatzen zaizu? Akizu zer den origamia? Umeek paperarekin egiten dituzten figurak? Aizu, ez da umentzat. Antzineko japoniar artea da. Eta jakin beharko zenuke, nik sekulako hegazkinak egiten ditu dela. Hori ikusi beharko da. Gero erakutsiko didaztu. Bueno, nahi baduzu esan nahi dut. Egina. Dena ondo? Primeran, dena oso ondo. Ez da, Maitane? Maitane? Ez. Sentitzen dut, baina ezin duzu hemen gelditu. Maitane barkamen eskatzen dizuet. Okerreko bidea hartu nuen. Baina urte oso bat aramat kartzelan ordaintzeko. Bigarren aukeren programakoek nire delitu ez hitz egin zizuten eta ondo iruditu zitzaizun? Baina, enekiena zen, zu zinela. Beraz, beste pertsona bat. Nirea bezalako kurrikulumarekin eta delitu berberekin bai. Baina ni ez ezagutzen hauzulako? Zer esan nahi du horrek? Nik ez dudala bigarren aukera bat merezi?
Norbaitek azalduko dit behingoz zer gertatzen ari den hemen? Zertzabiltza? Nire pribatutasunaz ziurtatzen? Benetan. Aizu, ze jende arrunta urtengoa? Nola nahi du Junek nik hemen nire adineko lagunak egitea? Ui, gu biok laguna gara. Nire adineko lagunak esan dut. Nik ere maite zaitut, Bosko. Ze jatorrak diren aurtengo mutilak, ez da? Jatorrak? Ez duzu joritzen gatik esango. Edo jakusieneko markesaren gatik. Ei, lo egingo duzue, benetan? Nire naia zurrungak hasi horretik. Ni aurten prestatuta etorri naiz. Nork esan du lo egingo dugula? Lotara, nik ahotsa zaindu beharra daukat. Bai? Ze? Aizu ez da pentsatu ere. Gure lehen gaua da Basakabin, ta zuek ez dakit, baina nik aurten udalekuaz bete-betean gozatzeko asmoa daukat. Zer gertatzen ari da hemen? Ezer ez. Dena bere lekuan, zuzendari Andrea. Barkatu, zuzendari orde, Andrea. Zer egingo dugu? Maitane, Arrazoi osoa dauka. Zertan ari zara hemen? Begira, guk bere kurrikuluma ezagutzen genuen, eta espedientea. Eta ondo iruditzen zitzaigun. Ez dakiz zertaz ari zaren. Aner da. Bai, badakit. Eta Aner da? Edo hortaren anaia. Anai ordea.
Edorta oso lapur arriskutsua da. Eta duela urte batzuk basakabin bitxi batzuk lapurtzen saiatu zen, eta orduan Garazik eta beste batzuk atxilotu egin zuten. Eta mendekoan iaz Edortaren anai ordea den Aner etorri zen eskutuan zeren Edortak eta berak plan bazuten. Bale. Nahikoa da. Eta orain Anerrek bigarren aukera merezi du. Begira nire. Sentitzen dut hau esatea, baina behingoagatik eta aurrekari izan gabe, neuk hartuko dut erabakia zuzendari moduan. Maitane, nahi duzun egin, baina jaso, zure gauzak eta zoa zure gerara. Zer? Bakarrik lo egin, Aner, hemen egon da. Beldurra ematen dit. Nola egin piercing bat. Ondo zaude? Oso ondo. Seguru? Ezin hobeto. Bosko, zer gertatzen da, ondo zaude? Ez dut ez dira faldu. Joseak akabatzen dago. Bosko, goizeko 3 dira. Bai, eta? Eta, normala iruditzen zaizu ordu hauetan deitzea? Arrain makiltxoak, izoztuak, larrialdia esatea gutxi esatea da. Elikadura arloko katastrofea da. Bosko, joan sukaldera, tajan sagar bat, edo txokolate pixka bat. Berdin zait, baina utzi dazu lo egiten. Eta gero ni izango naiz bordia. Perrexil pixka bat eta tatxan. Tatxan eta gero jan. Denak esnatuko dituzu, kesatiolakoa.
Soja gehiegi. Intxaurren zaporea ezkutatzen du. Aizue, kuaderno gorri bat ikusi duzue? Ez, zergatik? Ba, berdin dio. Leku berean 3 aldiz begiratuta ere ez duzu aurkituko. Beste nonbait utziko zenuen. Ai, ama! Kaixo, maitia. Ze moduz? Aitak eta biok zure falta sentitzen. Bazatoz? Ez didazu erantzungo edukazioz besterik ezpada ere. Biziki eskerturik nauzu zure eskaintza eskuzabalarekin. Baina paso. Horrela onda? Begira, Laia, ez pasara lagunak egitera eta ondo pasatzera etorri, ez dakiz egiten duzun hemen. Badakizu gauza bat? Nik ere ez. Gaur ere eskutuka? Zuri zein porta zaizu? Zertan ari zara? Zu etzoa zinora. Zuk eragotziko didazu. Nik ez. Horrek. Ondo zaudela ziurtatu nahi dut, besterik ez. Gero nahi duzun lekura alde egin. Edo agian zuzendariei abisatzea nahiago duzu. Baina hori zer da, piercing bat ala sumendi bat erupzioan. Pozik, joan naiteke, ala salatu egingo nauzu. Zortea daukazu. Hau dara matza horietarako. Hartu. Ta bide batez, Aner naiz. Eskerrik asko, Aner. Soja gehiegi, intxaurren zaporea ezkutatzen du. Egia da? Esan dizut. Garazik abixatu dit. Berdin-berdina komentzarete. Ez duzu ulertzen. Ospa egin beharra daukat. Ulertzen dugu pitxin. Udalekuko lehenengo eguna, etxetik urruti zaila da. Baina bere alaztuko zara gurasoez eta kanpoko arazoez. Tira, guazen. Zan dut joan egingo naizela. Eta zuk? Behartu egingo nauzu? Ez, alde egin nahi baduzu, aurrera. Baina zure gauzak hemen geratuko dira. Eman hori. Zure motxila nahi baduzu, hemen geratu beharko duzu. Ez ba, ezinezkoa da. Ba, bai, oraintxe piztut. Arrozak funtzionatu du? Ez, gosaria zari naiz. Giozak egin dituzte? Bai, zea, eta bihar Benedikt arrautzak eta krem brulea, ezta? Gontzal, ezagutzen duzu Basakabiko sukaldaria? Bai. Oso gustu omen dauka? Barkatu, nork esan dizu hori. Basakabiko edozein ikaslek dauka gustu hobea. Ikusten, ez dauka gusturik. Orduan, etzen sukaldaria izango.
Ongi etorri saioa Airlinesera, prestatu aireratzeko. Nor da ume orain? Hain isilik zeunden? Lasaitu egiten zaitu ezta? Oso urduria izan, naiz txikitatik. Zer ikusirik ez zure anaiarekin. Bat ere ez. Ondo moldatzen gara, baina bera beti izan da kanpora begirakoa, eta ni aldizua... Eta origamiak lagundu egin zizun. Segurtasun falta sentitzen zenuenean lasaitzeko. Hala da, bai. Papera tolesten dudanean, behin da berriz, edo zer gauza egin dezaket. Una horretan dena da posible. Burua lasaitu egiten da, eta aldi berean, egan egiten du. Hegazkin bateko bezala. Hegazkin bateko bezala. Leire! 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 Barkatu. Alaiarekin egin dutzuna brutala izan da. Artista askorekin egin dut lan. Eta zin egiten dizut mukizu hau baino kapritxosoagoak direla. Zera, ideia bat daukat Kepa Etxaideren galarako. Izarrek abesti bat beharrean bi abestea? Aukera eman behar diegu gainerakoi, greba egingo digute bestela. Zigo. Maitane, erabakia hartuta dago. Gorroto dut hau esatea, baina zuzendaria naiz, eta nire erabakia da. Ikusten, nola lasaitzen duen? Badoa. Gelditu dezagun guztia, segundu erdi batez, zarata honen erdian ez da ez errentzuten. Zenbat inertzia, zenbat sasirautzaie, nik bihotzetik abesten asmatzea bakarrik nahi dut. Hortzimugak begietan, orruako gau baten, gure drama guztiak ez ziren horren beste. Abiadura bizian goazun erikune, nire kantu guztiak zure neurrira sorturik daude. Zure begi hoiek, nire munduan kazgora jartzen dute, ekaitzi bortitzen etorrita ere, esperantza eta babeskune. Zure begi hoiek, nire munduan kazgora jartzen dute, ekaitzi bortitzen etorrita ere, esperantza eta babeskune. Eskerrik asko denei etortzeagatik. Albiste bikain bat emateko deitu dizuegu. Leire, erredoblea. Hain eskazi sosazaren. Deitu dizuegu esateko... Tatxan! Basakabi talent. Zuetako askok eskatu diguzue Kepa Etxaideren omenaldian parte hartzeko aukera. Baina, antolakuntzak ikasle bakar baten emanaldia baimentzen du. Eta ze hobe lehiaketa bat baino egokien aukeratzeko, irabazleak abestuko du galan. Txotxi ez da? Orain, lehiaketaren oinarriak emango dizkizuegu. Alaia! Aiba! Alaia! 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 Alaia, esnatu mesedez! Alaia, Alaia! Baina nola bururatu zaizu piercing bat egitea zuk bakarrik? Ikusi duzu nolako infekzioa daukazun? Ez da inbesterako. Baina okerragoa izan ziteken. Eskerrak betadine jarri duzula gutxienez. Anerri esker. Anerrek egin dizu? Ez dut inoren beharrik dena izorratzeko. Alaia, entzun. Oso larria izan zitekeen. Zertzen nuen buruan? Zuri zein porta zaizu. Nik ere badut alaba bat. Entxufatua bai, badakigu denok. Alaia, pitxin, gu asko posten gaituzu hemen izan. Iso! Lasaitu, Utsi pakean! Alaia, aldugun guztia egiten ari gara. Baina ezin dizugu lagundu, zuk laguntzen ez baduzu. Ez dut inoren laguntzarik behar. Oso ondo? Orduan zure bila etor daitezen deitu beharko dugu.
bueno, hitz egin behar. Oso ondo. Nahi duzuen bezala. Bila etortzeko deituko duzu, ezta? Nire alaba balitz, nik jakineko nuke. Zer egin diozu alaiari? Nik? Nik ez diote zer egin? Lagundu besterik ez? Lagundu. Ia hilda zure erruz. Leire, lasai. Ume bat da. Baina nola bururatzen zaizu? Alde egiten ustea zegoen bezala egonda. Baina zer nahi duzu egitea? Enez polizia? Etzara polizia ez. Gaizkilea zara. Hemen egon beharko ez lukeen gaizkilea. Leire, lasaitu gaitezen. Aner! Zertan ari zara hemen? Aner, bigarren aukeren programa bateko kide moduan dago hemen. Basakabiko lorezaina izango da. Ezin zenuten beste lorezain bat kontratatu. Ezin du sinestu. Fidagarria iruditzen zaizue. Ama nor da? Gaizkile bat. Ixo! Barkatu, Aner. Hanka sartu dut. Anerrek udak gurekin pasatuko du. Zer? Hori horrela da. Eta ez dago atzera bueltarik. Eta orain, txatxi pasatzera. Aner, basakabin? Ze fuertea. Bai, orain ez dakit zerk ematen didan beldur handiagoa. Aner hemendik ibiltzeak edo Maitaneren outfitek. Maitenen outfitak superguaiak dira, eta? Hitz egin du Valentziagak? Bosko, reseteatu dezagun. Ia. Japoniar jaki goxo bat aurkitu duzu gauaren erdian. Eta ura ikusi duen bakarra zara. Zergatik baztertzen dugu sukaldaria? Izartxoen zopa, arrain makiltxo iztoztuak eta jogurra azukretua. Michelin izarretako menua iruditzen zaizu? Ulertzen dut. Itxoin, ziur zaude giozak jandituzula eta ez perretxiko aluzinogenoak? Neure jatearengatik zin egiten dut. Plater hori hartzaken jatetxean ere zerbitzatzeko modukoa zen, eta nik askotan afaldu dutan. Bi aukera baino ez ditut ikusten nik. Bat, iratxoak, edo bi, gauetan basakabiko sukaldean aritzen den ikasle bat. Basakabiko ikasle arrunt bat mirari liluragarri hori egiten? Ez dinezkoa, iratxoak izango dira. Ze, galtzeko desiatzen? Lasai, irabazi egingo dut, ziur? Benetan? Aztu altzaizu norkendu zizun postua San Juanetako jaialdean. Zeu zara itxu dagoena. Neska mutilak parrandan dira publikorik errazena. Baina lehiaketa batean zure teknika faltazo hartzen direnean, erraza daukat. Amatxok berriz lagunduko dizulakoan? Solfeoa ez da dena. Pasioa ere behar da. Zuko duzu hori? Soberan. Ikusiko dugu. Honenak irabaz dezala? Ederki. Eskerrik asko denagatik itziar. Agur. Esan dit, oraintxe etorriko dela alaiaren bila. Eta gurasoi ere berak deituko die. Hazen egabea garazirentzat. Kontatuko diozuzuk, mesedez? Nik? Ez dut ezagutzen. Nik ez dakit berri txarrak ematen. Tori, deikari daia. Dena dago? Bai, dena prest. Benetan. Ze, ez gustatzen? Bai, gustatzen zaita ere portuan lapurrak erakartzea. Finagoa izango zen bekokian turista idaztea. Beno, lasai, Zuretzat beste bat erosi dut. Ez da pentsatu, ere. Bai? Bai, bidean dagoeneko. Zer gertatzen da laiarekin? Ze? Baina... Dena ondo? Emaigazue denbora gehiago, mesedez. Kaixo! Koko! Zer gertatzen da? Igo, basakabitik pasatu behar dugu. Arazi, hegaldia galduko dugu. Garaiz eritxeko gara? Zine egiten dizut. Ze modu zaude? Zuri eta zure lagune inportako balitzaitzue bezala. Baina nauzue ikusi ere egin nahi. Hori ez da egia. Lasai, niri ere etzait bat ere inporta zuen bizitza. Plazer bat. Nora zoaz? Ez duzu sukarra jaitsi arte itxaron behar. Nire bila datoz. Zuk eskatu zure mutilagunaz. Zure gauzetan miatzen ibili data.
Ze? Ze mutil lagun? Ireki. Zu eta ni hitzordu bat bai ez. Ze erabaki hartuko duzu? Begiratu nondik zabiltzan. Barkatu, astuan eukan astuaren aragia ez dela gardena. Arruntaz zara gero. Eta zu klasista. Aldugun guztia egin dugu, baina... Lasai, ez da zuen errua izan. Neska zaila da. Eta gauza hauek gertatu egiten dira. Kaixo, Alaia. Prest? Inoiz baino gehiago. Gero arte. Txaron, ez zu eraman. Arazi zertan ari zara, eh? Baitani mesedez emaiozu beste aukera bat. Sentitzen dut. Alaiak nahi ez badu ezin dugu zer egin. Udaleku bat zuzendu behar dugu. Eta nik ere, ama bezala nahiago nuken nire alabak aditu batzuen laguntza jasoko balu. Esan nizun hau oso zaila zela. Prestatutako arduratzeko inorez badago, hobe izango da nik eramatea. Eta hemen geratzen manaiz berarekin? Zer? Garazi ez dut uste oso ideia ona den. A ber, zentroan lan egiteak prestakuntza ona eman dizu, baina neska oso zaila da. Hala ere, pres balin bazauden niri ondo iruditzen Arazi, zait. ordu bete barru daukago hegaldia. Eman minutu bat, mesedez. Lukeen. Egun pare bat besterik ez da izango. Alaia denak ezagutzen hasi eta hobekuntza izaten hasi arte. Zindu sinistu zer esaten ari zare. Luken, mesedez. Hegaldia pare bat egun atzeratu dezakegu, eta ezkontzara garaiz iritsi. Badakizu ez dela hain erreza. Hegaldia galduzkero gure aurrezki guztiak galduko ditugu. Gure alegina. Gure ametsa. Zeren truke? Zu basakabin geratzaren truke? Ia ezagutzen ez duzun ume moko bat zaintzen. Laguntza behar du. Nik behar izan nuen bezala. Beira, Garazi, nik ulertzen dut zu identifikatuta sentitzea berarekin. Baina ezin duzu mundu guztia salbatu. Ez da zure erantzukizuna. Eta norena da. Bizkarra eman diote denek, Luken behar nau. Eta nik zer? Garazi, niretzat zu zara lehenengoa. Zu niretzat. Baina... Ikusten, beti dago baina bat. Eta nik ezin dut gehiago. Zer esan nahi duzu? Aukeratu. Asakabi? Edo ni. Kaixo. Sentitzen dut. Enuen molestatu nahi. Jertxea. Aztu bintzai.